por la memoria y por la justicia, y porque no queden impunes los crímenes de un Estado absolutamente terrorista. Por Germán, por Gladys y por Joseba, ¡ambas suben! Bueno, betetzen dugu ja 46 urte Germán hil zutenetik, eta jendeak galdetzen du hori, zergatik beste urte bete bat. Hain zuzen ere, gogoan dugulako Germán, oso gogoan dugulako, nik esatako laguna izan nun, eta baita ere burkidea, nik bera bezala nengoen erakunde batean, eta beste aldetikan, gogoan ditugu ere bai, hemen zauritutako guztiak, eta Iruña bezalako hiria zauritua izan zen. Bertan bera gelditu ziren San Fermina, dakizuenez, eta bertan bera gelditu ziren egundoko sarraskea burutu zutelako orduko poliziek. Eta hori gogoan izan da, eta jakinda hain zuzen ere, horren inguruan egia ez da egin naiz eta denok dakin zer gertatu zen, eta horrela, baina oraindik falta zaizkigu arlo asko edo aspektu asko egia hori burutzeko. Hortarako importantea edo ezinbestekoa da esatako instituzioen aldetikan, poliziaren aldetikan, barne ministeritzaren aldetikan, desklasifikatzea daukaten dokumentazioa egia egiteko. Eta aldi berean, justizia egitea badakit zaila dela Estatu Espainiar bezalako batean, baina justizia ere bai aldarrikatzen dugu eta bide batez ordaina ere bai aldarrikatzen dugu. Gauza guzti horiengatik jarraitzen dugu egiten ekitaldi hori urtero eta jarraituko dugu egiten. Hola, gurea! Hola!